Ailegarea semiak Espiritu Santuak izenean. Jesucristo eta grazia, eta jainkoa eta Espiritu Santuaren batasuna, izan behin zuekin.
baizik eta Kristu bezala azkenean. Hau da nire ikatzen. Zemere ikusten duela, eta sinisten, izan bezala betiko bizia, eta nik biziko dutura azken egunean. Hau da hitzen bidez, saiatzen gara, sentimenduak, sensazioak, errealitateak transmititzen. Baina ez da modu bakarra, baina ere, keinuak, batzutan ere isiluneak, eta batez ere egiteek transmititzen duten askotan hitzek, baina hogei pertsona batek bihotzean daukenan. Askotan ez da erresa, hitzen bidez, batek barrenean daukena adieraztean. Holako momentu zailetan, zaila da hitzen bidez horregatik askotan keinuek eta esaten dut ez isiluneek eta egiteek gehiago esan dezakete eta transmititu dezakete hitzek baino. Horregatik, gaurko zuen presentziak batez ere familiarekiko eta saiarekiko adierazten duen gertutasuna, maitasuna, solidaritatea, horrek benetan du balio handia. Balio handia gizakien aurrean eta
Senideok, egin dezagun otoruz guztiok batean eliza osoaren opariak agoitu hori eskaintzerakoan. Aiba horret eroita gitu lasan. Jainko guztizona, Xabier zure zerbitzariaren salbamenetako eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen, zure semia salbatzaile ikortu duenak, epari errukitzu harki bezala Jesu Kristo betraukaren bitartez. Amen. Gehiago oraindik bere bizia eman dut, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaidugu, pozez beterik kantatzen dugu. Afalondoan berdin, garizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren garizatata, itun berri eta betikoaren odolal, zuentzat eta guztientzat ekatuak barkatzeko isuriko dena, egizure hau ere egin.
eriotzen zure zemearekin bat egiten hau, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izaukona pizteko itxarepenean joan diren gure zenideak, eta hiltako guztiak, haritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arrengo, guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Gorantxoarekin, San Jose bere semarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean, gonez ditzagun, Jesu Kristo zure sekinaren aldez. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esmada apostoluei bakea uzten dizuen ere bakea ematen. Begira zure egizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa batezera, eman duzu elizari bakea eman batasuna, errege biziko izera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskubide gabe, baina zure jarri bakea. Jangoikoarekin
Amen.